Sistema eragile desberdinak euskaraz jarri daitezke. Apple ekosistema eragilea, Mac OS eta iOS momentuz ezin dira euskaraz jarri. Ezarpenetan begiratzen badugu euskara hitza agertzen da hizkuntzetan, baina ez dago era bat barneratua, ez dago oso ondo implementatua. Norbaitek Apple erabiltzen badu edo iOS erabiltzen badu eta euskaraz laizzer jartzea nahi badu, Apple-a deitu dezake, ba, 100, 150 eta 500 zenbakira, eta eskaria egin. Eta gero ezta jende gehiago eskaria egin, ba, aukera goiago izango dugu, ba, erresa, azkarrago jartzeko. Bai. Windows sistema eragilea nola jarriko dugu euskeraz? Ba, hemen kapturatxo batzuk egin dizkizuet, erakusteko. Vale. Lehenengoa, zer egingo dugu? Bian ezkerrean dagoen lupatxo horretan sakatuko dugu, bai, bilatzaile horretan, eta idioma hitza jarriko dugu. Orduan, Windows sistema eragileak aukera desberdinak emango dizkigu, eta guk agregar un idioma jartzen duen horretan sakatuko dugu. Gero, ezarpenetara jungo gara, hor sakatzerakoan, eta orait idiomaren gainean sakatuko dugu. Hori egiten dugunean, ezkerrean region eta idioma jartzen duen horretan, agregar un idioma sakatuko dugu, eta berriro agregar un idioma, ateratzen zaigun pantaila horretan berriro agregar un idioma sakatuko dugu. Hemen, euskera aukeratuko dugu, eta euskara jartzen degunean eskubian opziones atala daukagu. Eta hor sakatzerakoan, emango diogu deskargar e instalar pakete de idioma. Orduan, hori egiterakoan, hizkuntza jetxiko dugu eta automatikoki instalatu egingo da, eta ja euskaraz agertuko zaigu. Badago jende asko, ordenagailu berdinean, ba, bi pertsona erabiltzen dutela. Orduan, kasu horretan zer egin dezakegu, bi kontu sortu ditzakegu, pertsona batek kontu bat nahi duen hizkuntzan erabiltzeko, eta guk beste kontu horretan euskaraz erabiltzeko. Hori nola egingo dugu? Ba, kapturatxo gehiago ditut. Lehenengo, behian ezkerrean dagoen lupa horretan sakatuko dugu berriro, oso eskuragarri delako, bai? Eta ezarpenetan, ezarpena konfigurazioan bilatuko dugu, eta jungo gara konfigurazioa edo ezarpenetara. Hor, kuentas atalera jungo gara, eta hemen ezkerraldean jungo gara familia y otros usuarios atalera. Juan, atal horretan sakatzen degunean, emango diogu agregar otra persona a este equipo. Goian ere agregar familiar ere egin daiteke, baino errazago egingo dugu agregar a otra persona este equipo jartzen badegu. Hori egiterakoan, berez Microsoftek ez digu behartzen, baino bideratzen gaitu Microsofteko kontu bat sortzeko. Orduan, hori nahi ez badegu egin, egingo deguna da. Jarriko dugu hemen agertzen zaigun mezu horretan, no tengo la información de inicio de sesión de esta persona. Gero, aukeratuko dugu agregar un usuario 50 Microsoft, ez sortzeko beste kontu bat, bai, Microsofteko beste kontu bat, eta hemen ja jarriko dugu goian kontuaren izena, jarriko dugu pasahitza, pasahitza berriro jarriko dugu, betiko goratu pasahitza, desenduak izateko, ba, izan barute izkiak, letrak, simboloak, maiuskulas, bai, orduan, horiek erabili pasahitzen du bat sortzeko, eta pasahitza zesan inorri, bai, pribatua delako, eta gero, galdera bantzuk erantzungo ditugu. Zertarako dira galdera hauek? Ba, noizbait pasahitza asu egiten bazaigu, galdera hauek egingo dizkigute. Eta guk, orain erantzuten dugun momentuan, eta gero, erantzun berdina jartzen badegu, baina pasahitza aldatzeko aukera emango digute. Orduan, hemen jartzen ditugun erantzunak, apuntatu behar ditugun nonbaiten, ez astutzeko. Hori egiten degunean ja, ba, beste kontu bat sortu dugu. Android sistema eragilea ere, euskaraz jarri daiteke. Android sistema eragilea daukan telefono tablet bat hizkuntza aldatzeko ezarpenetara jungo gara. Sistema eragilearen bertsioaren arabera agian ezarpenak leku baten edo beste leku batean egon daitezke. Orduan, egin dezakeguna da jun hemen jartzen duen bilatzeko lekunetara, lupa honetara, eta hor idioma bilatuko dugu. Eta bilatzen degunean jungo gara agertzen zaigun idioma y entrada de texto, jartzen duen honetara. Eta hor, idioma y entrada de texto, jungo gara, eta hemen ja jartzen du goian, idioma, sakatuko dugu, eta hemen ez badago euskera, jarriko dugu añadir idioma. Eta hemen bilatuko du, hemen dago, euskera, bestela hemen bilatuko genuke. Bueno, goian agertzen zaigu ja, galdetzen du, establecer euskera como idioma predeterminado,
Ba, nahi badezu euskaraz agertzea beti, emango diogu baietz, bezala, emango diogu mantener aktual. Nik emango diogu determinado, horrein ja, hizkuntza aldatu dit. Ja, hizkuntza dena aldatu du. Nabigatzaileak ere euskaraz jarri ditzazkegu. Nola ingo dugu? Ba, erakutsiko dizu eta adibidez Chrome eta Firefox nabigatzaile euskaraz jartzen. Chromeen, hiru puntuen da, goian eskubian dauden hiru puntu horietan, bai, sakatuko dugu, eta hemen konfigurazio atalera jungo gara. Hemen, ezkerraldean dago konfigurazio avanzada. Hor, sakatuko dugu, eta bilatuko dugu idioma. Hemen goian, idioma jartzen duen horretan, bai, sakatuko dugu, eta hemen, euskara ez badago jarrita, jarriko dugu añadir idiomas. Eta hemen bilatuko dugu. Buscar idioma, ba, euskara jarriko dugu. Añadir idioma. Vale. Chromebooketan eta Windowsen, hemen sakatzen degunean, 3.0 eta sakatzen degunean, agertuko zaigu aukera bat. Sistema eragilea edo barkatu Chrome euskaraz jartzeko hau sakatu edo utiliza esto para poner Chrome en euskera. Mac sistema eragilean Chromek ezin du euskeraz, ezin da euskaraz jarri. Baina Windows eta Chromebooketan hemen sakatzerakoan agertuko litzateke aukeratxo hori. Bai? Firefoxen nola jarriko dugu euskeraz? Ba, berdina. Gauza guztiek prozesu berdina daukate. Mugu gara ezarpenetara, hemen preferentzia deitzen da. Eta hemen daukagu idioma y apariencia. Idioma y apariencia, hemen behan idioma. Hemen idiomaren gaina sakatuko dugu, ez badago hemen jarrita buscar más idiomas egingo dugu, eta hemen jartzen du, selekzionatu idioma para añadir. Orduan hor, sakatuko dugu, eta Firefoxek basko deitzen dio. Orduan, hor goian ez bada gertzen, bilatuko dugu, bai, eta emango diogu añadir. Eta aceptar. Vale. Orduan hemen ja abisatzen gaitu. Berria biarazi Firefox aldaketa hauek aplikatzeko. Eta aplikatu eta berria biarazi jartzen degunean, orduan ja Firefox ja euskeraz daukagu. Bilatzaileak ere euskeraz jarri ditzazkegu. Google bilatzailea, ba, zuzenean ja aukera ematen dugu hemen, behian. Ba, katalanez, gallegoz euskaraz jartzeko. Hemen sakatzen badegu, ba, euskaraz jarri ditzakegu. Hemen agertuko ez balitz, hemen behian eskubian konfigurazio nitza daukagu. Bai, eta telefonoetan konfigurazio nitza atera beharrean, normalean, aterako da ikurtxo bat. Bai, orduan ikurtxo horretan sakatuko dugu, eta konfigurazio de buskera sakatzen dugunean, ezkerraldean dago idiomas. Eta hemen ja, ostarmaz, eta euskara aukeratuko genuke. Euskara, eta beti, guardar, eman behar diogu. Badago beste bilatzaile bat, asko ze pribatuagoa dela, Google baino, deitzen dela Quant. Orduan, guk pribatuagoa den bilatzaile hori erabili nahi badegu, ba, berdin, jakungo gara konfiguraziora, behian eskubian dagoen konfigurazio horretara, eta hemen, agertzen dugu, edit language, sakatuko dugu, eta hemen ja euskara dago. Eta euskaraz jarri dezakegu grabar. Chromeek aukera bat ematen digu dela web orrialde desberdinak euskarara itzultzearena. Orduan, adibidez, irakurri nahi badegu egunkari atzerritar bat, euskaraz, ba, Washington Post adibidez, agertzen denean, goian eskubian ja, agertzen zaigu Google-eko itzultzailearen ikurtsoa. Orduan guk hemen, gazteraz ikusi nahi ez badegu, hiru puntutxo hauetan sakatuko dugu, eta esango diogu, elegir otro idioma. Eta hemen, euskara bilatuko dugu. Bai? Eta berdin egin dezakegu, ba, alemanarekin, edo txinarrekin, edo nahi dugu hizkuntzarekin. Noizbait, paperean dauden gauzak euskaraz irakurri nahi baditugu, baitare aukera dago telefonoetan dauden itzultzaileak erabiltzeko. Orduan hemen, telefonoan, bai, ikusiko dugu, daukagula ingleseko fitxa hau, bai, agertzen da, oso ondo, bai, eta telefonoan jarri dezakegu edo Google-eko itzultzailea edo itzultzailea aplikazioa. Orduan, Google-eko itzultzailea, nahiz eta ez izan fidagarria erabat, aukera ematen dugu argazkian bertan, guk aukeratuko dugu hemen
inglesa, inglesatik itzuli nahi degulako, eta hemen euskera, euskarara itzuli nahi degulako, eta hemen ja, ikusten zute ja, zuzenan aldatu eginda. Zer duzu gustoko, OSPen ordenaren arabera jarri, egin gustatzen zaiona eta gutxien gustatzen zaiona. Orduan, Google nahiz eta ez hain fidegarria esan, momentu batean azkar egiteko baliogarria izan daiteke. Eta beste aplikazioa itzultzailea erabiltzen badegu, honek pausu bat gehiago dauka, baino hemen dagoen kamera honetan sakatzen badegu, bueno, hemen hizkuntzak aukeratuko ditugu, ingelesetik euskarara, bai. Eta kamera horretan sakatzen degunean argazki ateroko diogu eta hemen jartzen du usar foto. Orduan, bale, bau, hau erabili nahi dut. Hemen ja mugatuko dut itzuli nahi dudan zatia eta ados emango diot. Eta zuzenean ja tekstua egin dit, OCR aplikazio bezala egiten du.